garrantzitsua izan dela legea, horretan hortik hasi behar dugu, beharrezkoa zan, eta egia da, dan ezin dala zigorra bakarrik izan, eta eziketa parte bat ere badagoala, eta txarto egiten da benen eta zigortuta gertatzen direnen rehabilitazioaren alde guk ere egiten dugu, baina lege honek hasieratik behar bada, faltan izan dau gero hori babestea, batez be, epailen eskutara heltzen danean, gitzien edo gehien murriztu dagigun, eurek daukien interpretaziorako aukera hori. Hori orain konpontzerik badago, eta badiruri badago ala, naiz eta erresa estan, egin behar da. Bi alderdien, gobernua, Espainiako gobernua dagozan bi alderdien, alderdikeriak alde batera itzi, eta hemen garrantzitsuena da, emakumeen babesa, eta muinean, lege horrek muinean eukanaren zentzu hori gordetzea, eta horretan alderdia beti egon da doz, hasieratik alde, lege honen alde ados egon ginean, eta horren garrantzitsuena da, ertain baten behintzat hori lortzea.